Kaixo, Unai Zamorano naiz, eta gaurko honetan ekilibrioa lantzeko ariketa batzuk prestatu dizkizuet, bai? 15-20 minutu inguru egongo gea, eta ariketatxo bakoitza minuto bat egongo gea egiten, bale? Ez dugu ezer behar, bakarrik gure gorputzeko pixua, hasi guazen, eta oroitu, beti mugitu etxean. Ur pixka bat, bai, nahi balin badezute. Bueno, guazen. Lehenengo ariketa, bai? Aurrera, atzera, aurrera, atzera, bai? Punto fijo batera begira balin bazaude, askoz errazagoa izango da, bale? Venga, 3, 2, 1, guazen. Venga, 5, 4, 3, 2, 1, bale, oso ondo. Beste hankarekin, bai? Venga, 3, 2, 1, guazen. Saiatu gorputza zuzen mantentzen, bai? Ez hemen. Zuzen. Venga, 5, 4, 3, 2, 1, bale. Oso ondo. Hurrengo ariketa, bai? Berdina, baina aldeetara egingo dugu. Bai? Eta beste hankarekin. Bale? Venga, 3, 2, 1, guazen. Eskuak nahi zuten bezala. Hemen, hemen, nahi zuten bezala. Niretzat ere oso zaila da, Animo. Lehen esan bezala, puntu fijo batera begira balin bagaude, erresagoa. Venga, 5, 4, 3, 2, 1, bale. Oso ondo, beste hanka. Guazen. 3, 2, 1, guazen. Niretzat ere oso zaila da. Guazen. Eskuekin
nahi baldin baduzue balantzeoa kontrolatu, bai? Venga, eta 5, 4, 3, 2, 1, bale! Oso ondo. Hurrengo ariketa, sentadillak, baina 9 puntetan, bai? 9 puntetan, eta hemen, bale? Venga, 3, 2, 1, guazen. Eskuak, nahi dezuten hemen moduan. Hemen, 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 bai? Ben, aurrera. Ekilibrioan antzeko ariketa onak dira hauek, bale? Oso gomendagarria da, etxean egitea. Pare bat egun, 3, astean, ekilibrioa lantzeko, bai? Edozein adinetarako. Venga, 10 segundo. 5, 4, 3, 2, 1, bale! Oso ondo. Hurrengo ariketa, bai? Hanka, airean, eskuak gora, bai? Eta mantendu, bale? Gero, beste hankarekin berdina. Guazen, 3, 2, 1, guazen! Lehenengo 20 segunduak erraxak dira, baina gero eta zailagoa, Venga, guazen, animo, ekipo! Venga, 5, 4, 3, 2, 1, bale, oso ondo. Bale, hanka berdinarekin egingo dugu ariketa. Berdina baino orain begiak itxiekin, estalita. Bai, ea zer moduz doan. Venga, 3, 2, 1, guazen! Zailagoa da, Hogei segundo. Kontzentratu. 5, 4, 3, 2, 1. Bale, oso ondo. Beste hanka. Begiak irekita, bai? Venga, 3, 2, 1, guazen! Hau erresagoa baiet. Hurrengo erronka, minutotxo bat geldirik, hanka airean, eta begiak estaliekin. Ea zer moduz. Hau bestearekin konparatuta, erresa. Seguro ez zeatela mugitu ere egin. 5, 4, 3, 2, 1, bale!
Zaila tokatzen da orain. Bai? Begiak itxiekin. Prest? Venga. 3, 2, 1, goazen. Urduritasuna antzematen da, beste hankan, Venga, animo! Hau agian nik behintzat hobeto dago. Bost segundo. 4, 3, 2, 1. Bale, oso ondo. Bale, aprobetxatu nahi balin bai, zute ur pixka aterateko. Gutxi gora bera, urrengo ariketa. Berdintxua, orain honetan, hanka hemen. Eta besoak hemen. Bale? Eta berdina, bat, eta gero, itxiekin. Bale? Venga, guazen ba. 1, 2, eta 3. Hau errexagoa baietz. Ikusiko dugu begiak itxiekin zer moduz. Seguraski zuek oso ondo egiten ari zeatela. Besoekin estabilitatea kontrolatzen dugu, bai? Hamar segundo. Eta 5, 4, 3, 2, 1. Oso ondo. Bale. Ariketa berdina, bakarrikan orain, begiak estaliekin, bai? Hanka berdina. Saioa aurreari joan, 10 minuto goaz ja, bai? Ariketa hau eta beste bat gelditzen zaigu. Venga, begiak itxiekin, goazen. 1, 2, goazen. Hau zailagoa, Desiente zailagoa. Niretzat, behintzat. Kontzentratu. Ai! 15 segundo. Eta 5, 4, 3, 2, 1. Oso ondo. Nik oso gaizki egin dut. Bale. Beste hankarekin, ea zer moduz. Goazen. 3, 2, 1. Orain begiak irekiekin. Oso erraxa. Besterekin konparatuta. Hamabost segundu. Bost, 4, 3, 2, 1. Oso ondo.
Hau erresagoa, baietz? Bale. Hurrengo ariketa berdina begiak itxiekin, estaliekin. Goazen 3, 2, bat, goazen. Hau niri erresago egin zait. 5 segundo. 4, 3, 2, bat. Oso ondo. Bale. Azkeneko ariketan sartzen gea. Azkenena eta zaiena. Kuadrizeps estiratzeko. Bezela, bai? Pesoa aurrea. Eta gorputza aurreaka. Bai, hori izango da gure azkeneko ariketa. Egingo dugu hanka batekin, bestearekin eta begiak estaliekin. Bale? Eta listo. Goazen! Saioa poliki-poliki aurreraka doa. 12-13 minututxo goaz. Esperoet disfrutatu izatea. Eta klasea gustatu izatea. Eta ariketa hauek egin. Etxean. Sonagia. Bai? Psikomotrizitatea lantzeko. Eta norberaren malgutasuna ere bai lantzen da. 10 segundo. Eta 5, 4, 3, 2, bat. Oso ondo. Berdina. Begiak estaliekin. Zailago. 3, 2, bat. Goazen. Hogei segundo aurretik. Bost segundo. 4, 3, 2, bat. Bale. Oso ondo. Azkeneko biak geratzen zaizkigu bai, beste hankarekin. Orain, begiak irekiekin. 3, 2, bat, goazen. Hogei segundo. Eta 5, 4, 3, 2, bat. Bale. Oso ondo. Azkeneko ariketa zailena, bale? Begiak itxiekin, aurreaka. Falta segun hankarekin. Goazen. 3, 2, bat.
itxi begiak. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale. Ondo. Bale, klase honekin bukatu dugu, así que espero dut ondo pasatu izatea, haieketak gustora egitea, eta zer gehiago, hemendikan ikusiko gea, bai? Zaindu, mugitu etxean, eta disfrutatu!